Ikasleek ariketa egin dute eta orain ikusiko dugu nola hori aztertu emaitzak edo. Gaude berriro azion ban horrian eta orain aukeratu behar dugu nahi dugun hori azion bau, kasu honetan berritzegunekoa. Sakatuko dugu gainean eta abiatuko gara betiko menura. Orain joan behar dugu results botoia sakatuz. Eta hemen badaukagu ja zenbat dauden eginda, batek bakarrik amaitu du, hemen badaukagu inkestaren emaitza, jarri aldugu baita ere beste emaitza batzuk edo beste informazio batzuk, baina hemen behar bada interesgarriena ikusteko zuzen da sakatzea ikasle bakoitzaren gainean, kasu honetan talde bakoitzaren gainean, kasu honetan Jose Sei egin zuenak, eta hemen badaude bere datu guztiak. Bere inkesta nola bete duen, zenbat denbora erabili duen, zenbat puntu lortu, eta hemen public results, komentarioa baitare, eta bere emaila. Eta hemen sakatzen badugu, public results, hemen agertuko da horri batean baitare, bere emaitzak agertuko dira. Eta berak igo dituen, hori media, argazkiak, bideoak, eta bar. Eta hemen bertatik ere, deskargatu ditugu, haiek egin dituzten argazkiak edo bideoak. Hemen izango diogu, bueltatuko gara normalera, pantalla normalera, eta hemen badaukagu pizka bat informazio gehiago, ezta? Ariketa bakoitzean, egon diren emaitzak edo. Lehenengoa zen bakarrik informazioa, Eliza bilatu, spot found, lortu du, orduan 10 puntu. Galdera, oso zera izan da, 17 erantzu du, 17 garrena, eta orduan 10 puntu. Bidali duen argazkia, frontoiarena, inkestaren erantzuna asko gustatzen du zaio, QR kodea aurkitu du, eta hemen, hori, nork egin du jauzorik luzeena, hau nik ez du frogatu, hori, bitaldetan batera egin behar delako, baina hemen agertzen da, Jose Sei irabazi duela, lehenengoa izan dela, eta wildcard, ez dakit benetan, hau ez den edo nola kontrolatzen duen, ematen du sakatzeko gainean, baina ez du zer egiten. Ematen du enlace bat dagoela, baina ez du zer egiten. Orduan, hor ditugu emaitza guztiak, eta primeran aztertu aldugu zer egin den talde bakoitzean.